Joko honi izaten zaio bote luzea. Eta bote luzea da jokoik zaharrena Euskal Herrian. Nun eta jokatzen zen menditan, hormarik gabe, noski, etzian hormak bihar, zuzenian, eta jokatzen zuten hartzaiak eta plazetan ere, herritan ere. Badu orain urte zonbait hasia dela pixkat berrez eskuratze hori, baina ez gaur bezalako formatuan, da txapelketa berria dela. Gehiago egiten da hemen animazio edo joko edo besta giro batetan. Izan da energiko besta edo eguneko bestak edo gehiago giro horretan egiten dugu. Egia esan nik egin ez hautzen, hasi baino leheno. Normalen pelotan ibiltzen naiz. Han Gipuzkoan bertan ibiltzen naiz, frontoian, atzelaria naiz. Hasi ginen egoen dela 2 urte netzako berria zen, enun inoiz atxu eta ezerre, eta nahiko galduta dago. Bakarrikan daude 10 bat, 15 bat lagunengo geha jokatze deunak, eta idea pixka batzu sartzen nahi dira, Bizkaia ere bai aurten hasia eta Nafarroa ere bai, eta idea pixka zabaltzen nahi da, baina kostatzen ez egon normala da bezala. Jutez erakustaldi bat itea herri batea, eta inorrek ez du ezer ulertzen, hori ez da joku tipiko bat. Kasuan, konkretuki Oiartzunen, ikusten genuen Oiartzunen bere historian oso garrantzitsuak izan duziela joko zuzenak. Nun eta beko plaza handi bat zegoen hortarako, eta mendian ere 10 pilota soro baino gehiago dokumentatua dauzkagu. Nun da haitzen zian pilotan. Hori ikusirik talde batek pentsatu genuen, etzala bakarrik investigazio edo ikerketa, paperetako ikerketa behar, baizik martxan jarri beharra zala berriz jokua, zen joko oso interesgarriak dira. Badutelako beste zentzua, eta hau da talde zentzua. Da eskuzari girelarik, binakari girela, eta binaka ez da talde dinamika berdina. Bost, hor zazpi gira, hor denketak bat direlako, beti behar zu taldea handia izan, eta horrek sortzen du gero dinamika bat, elgerrekin mazkaldu gero, egun pasa, ekitaldi bat entzat mobilizatzeko gaitasuna. Hor, azkenean hori da, bakoitza bere kualidadea azka, atzelarik geho fuertegok, azpitikan gehiago jotze deunak, eta horrelari dira boleista gehienak. Bolea ondo markatzeuenak, lurrea ondo tanto itxeko, eta beste jokuera bada. Murroak ez du pilota ez ditzen, beraz joko zuzena da, beraz behar da eskuskarekin pixka bat usaia. Da, hala ere denak hartzen aldirela, eta denak mail guzietakoak, baina denak ere mutikotan eskak, txapelketa horretan ez da eskarik, baina egin dugularik horrein arte egiten dugularik gure arteko lehiaketak, lehiaketa batzu egin ditugu ere mixtoak, pilotak nahiz eta zuzenki etorri eta pisua izan, eskuan min guti egiten dute, eta postu batzuetan ez da ere indar beharrik. Erreglak finkaturi daude. Gertatzen dena da, hau da bigarren txapelketa. Orduan, alderdi esango nuke lurralde bakoitzian, bote luzean, nahiz eta ia berdina izan, badauzka bere zitasunak. Hemen beti erregotekin da. Hemen beti ala jogatzen, guk ez dugu behin jogatu hemen. Guk jogatze dugu Oiartzunen, Zubietan, orduan, zelaian neko luzea balima ez da erregotea behar. Oia bakoitzak bere kantxakin nahi du nahi du. Guk adiez Larraulen belarretan jogatu genuen pilota soro baten, eta hor zeben zulokin, da, altzan bezala, baina bakoitzak bere regla dazka. Eta hori erabakitzeu, senpereko reglak. Elkar ulertzeko, esan genezaken, tenis antzeko badala. Baina talde tenis bat, ez? Esan barra dago tenis askoz berrigua dela. Tenisak hartu ditu, gure joko zuzenetatik zenbait gauza, adibidez kontatzeko era. Gauza da, 15, 30, 40 jokoa lortzea. Hori nola lortzen da, ez da erresa labur esatia, baina 15 bat lortzen da atzetik, atzeko marratik pelota botatzen da, atatzen da nien. Hor 15 bat lortzen da. Baina albotatik atatzen balin bada pelota, orduan ez da 15 lortzen, baizik eta markatu iten da pelota atea dan lekutik banderatxo batekin. Eta banderatxo bi markatu da daudenean, orduan jokatzen da, leku saldatzen dira pelotariak,
eta banderatxo horietan marra egongo balitz bezala jokatzen da kintze normal bat. Batik bat atzelari jokatzeue, osea, bi atzen daudenak. Horiek dominatu inberdu eta horiek dominatzeuenen aurrelari bukatzeko. Aurrelarik daude gehien bat rematatzeko edo pelota ez pasatzen uzteko. Eta atzelari ja inberdu dominatu. Horretik berez normalen ikustea pelota luze ibiltzen atzelaren kontra. Batzutan garrantzitsua da, kintze bat lortzia baino, lortzia marra on bat. Batek izango du terreno handigoa eta bestiak txikigo bat. Eta, klaro, hor badago, esango nuke, lekuaren borroka. Geokintzea errexiteko. Hori kontzeptu hori, lekuaren borrokaren kontzeptua, galdu egin da eskerpadetakin adibidez. Gure zarrak ondo ulertze zuten, baina guri ahaztu ditzen. Zerk du gaur egun afizioa ekartzen pilotarat, gaur egun da trinketeko partidak, eskuska. Txapelketa bat badarik palan ere, nahiz eta maila biziki hona izan, jende guti da, finaletan txalbu. Errebotean ere jende ahun guti da, Montsko partidetan, finalerdetan, batzutan finaletan ere, egun edo berrun pertsona dira bakarrik, eta alta badu orain urteak eta urteak txapelketak antolatua direla, joko tradizional horietarat, jende gero eta gutiago heldu da. Behar dugu, ene ustez, jendea dinazteko besta giro bat txartu, ez da bestaik. Eta jendeak ikus dezan, gainera legea komplikatoa dira. Ez dut uste lortuko dugunik egiteat final erdi bat edo finala bat ere berreun pertsona entzinan. Denbora eman barzaigu, da kulturalki errekuperatu behar den zerbaite urtez eta urtez, eta, klaro, pelotaia beak, geozta gehiago balimaia, beak zabaltzen dute hori, eta denboakin egongo da publikoa.